Keixo, bideo e, biderketak esplikatu goitu. Aurrekon esplikatu gen batuk eta biderketa pixka lioso da, orduan bideo hau bakarrekan biderketan zakutziko du. Ez da oso liosoa, baina bueno. Bi biderketa mota dode. Bat, zenbaki erre baten, eta matrize baten arteko biderketa. Da hoi, e, lehen leingurten antzeko zerbait eta genuen, bektore bat galen bagen dukan, imaginatu abergoatze zaten, eh? Bektorea. Bi bat, da esate genuen, konstante bat, izango zala, lau, k, lau. Ite bali magenun, k, bider, u bektorea, esate genuen, u bektore eginela eginala lau aldiz haunditzen. Daite genuen ezan, lau hau honekin bidertu, da honekin bidertu. Da hor dun bektorea, galdituko zan, sortzi, lau ba, matrizek da zenbakin arteko biderketak berdin-berdin funtzionatuko du. Daite duna da, nibalin badaukat, lau hau bidertzen, bi bider iru tamainoko matriz honekin, lau honekin goduna da, honei bidertu, honei bidertu, honei bidertu, bidertu, hau da, elementu guzti bidertu. Atera, kolitzateken matrizea hau da. Ta tamaina bi bider irukoa jarraituko bizaten. Ordu noi, nahiko errexe. Arazo dator beste honekin, dala, matrizen arteko biderketa. Da, arazo dator, ze propitatea etortzada bagea hau ez da trukatze propitatea betetzen. Hau da, A bider B, eta B biderra ez da berdina. Txikitatik han entzun berdin berdindu ordenetan biderkatu, behatzi bider lau, lau bider behatzi dala, edo amar bider bost, bost biderra mar dala, ba matrizetan ez da berdina gertatuko. A bider B ez du zertan B bider A izan. Inkluso gerta daiteke A bider B existitzea jarriko detola. A bider B existituko dala. Baina B biderra ez da existituko. Ordun kontu zibili behar du. nola jakingo deu e, existituko dan? Ba esaldia irakurrita hemen eukiko genuke. A eta B matrizen arteko biderketa egin alizateko, haren zutabe kopuruak eta beren da kopuruak berdinak izan behar dute. Liosoa da esaldin haren zutabe tal hoi irakurtza, baina oso errexu ez dute. Zaini balen badu katalibiz hemen A dala iru bider lau, zein da zutabe kopuru hemen? Lau, Da B, malin bada lau bider bi, zein da errenkadako hemen, Lau. Bi berdinak die, orduan biderketa itea daukau. Bale. Guk nola ite du hau normalen? Ba, nik hau normalen, nola jarri berren, hau erabiliko nuke. Tamainak aztertuko ditugun ontan da ona. Da trukoa dau. Ni balin badaukat A bider B, biderketa inberra, da horrek emate balin badu ma ze, haren tamaina jarriko nuke hemen azpin hiru bider lau eta beren tamaina lau bider bi. Da esatet, bi haue berdinak die? Bai, biderketa eta daukat. Da ze tamainotako matrizea geldituko zait? Ba aldamenen dauden bi zenbaki hauetako. Ondorioz, ze iru bider bi izango da jakiteko aldiz B biderra itadukaten Truko berdina jarriko nuke desango nuke pues B da lau biderbi A da iru bidder lau bi haue berdinak die ez ezin indet jarraitu B biderra ez da existituko. Ordu ohi da e, biderketa existituko dan jakiteko erregela Da behin, jakinda biderketa itea da hola, biderketa itea oso mekanikoa da. hasieran esango ez dute pixkali oso dela, baina behin ja iru biderketa indaduzka zutela oso erresingo dezute. Orduan pixkanak ahungo gara, esango du. Hori hartuko dut, da hemen A, iru bider lau, B, lau biderbi. bi. Ez zaitu hori Biderketa itea daukat, lau bider lau dalako, geldituko kozaiten matrizea, iru bider hemen C iru bider bi jarriko nuke. Jarri dut hemen A matrizea, da hemen B matrizea horrezkatu ditut. Da inbar duten gauza bakarra da, lehenengo errenka da oso hartu, da lehenengo zutabe osoarekin bidertu, elementuz elementu, eta batuketain. Hau da. Aseiko nintzen da esango nuke, bi bider bat hemen daukazutena. Gehi, iru, bider zazpi. Gehi, bost, bider zero. Gehi, bat, bider lau. Bukatu den lehenengo errenka da, bukatu da lehenengo zutabea, atera zaiten guzti hau lehenengo elementua izango da. Bi bider bat, bi gehi hogeita bat hogeita hiru gehi 00 gehi lau hogeita zazpi justo hogeita zazpi hau. Da hoien berdet zultabe eta errenka da guztikin. Artuko nuke adibidez bigarren errenka da bigarren zultabeakin bidertuko dut. Bueno, ez ordenen jarraituko du lehenengo errenka da bigarrenakin. Bartuko dut bi bider sei, da hemen jarriko dut. Iru, bider bi, hemen bost bider minus bost hemen da bat bider zero hemen guztioien arteko batuk eta inda bigarren elementua minus zazpi ja lehenengo errenka da beste bikin kombinatu dut oain berdin dut bigarren errenkadakin, dakin da ziko uix hemen zazpi zeon zazpi bider bat Hemen. Bi bider zazpi. Hemen. Lau bider zero. Hemen. Iru bider lau. Hemen. Datera zaiten elementua. Hemen gau. Hogeita mairu. Eh? <coughs> da hola jungo ginen denakin iten. Da propietate bos, garrantzitsu nahi da, baina kontu zebili behar da. E, gero ariketak iten azte ikusiko dite, ariketa batzu dodelako prestatuta, ba, kontu zibili behar dalako, ze gainea horren bila juteia berro ordena kontutan eukitza deun, dalako gauza. Baina, oain goz, ez ditu gaipatuko asko. Ingo deun gauza da, A, imaginatu dala bi iru, iru lau, eta B dala lau bat, bi, zero, zero, bat. Ba, oain nahi detitea, A bider B, da nahi detitea B bider A. Ja, ordezkatuko diteu, bi iru, iru lau lau 0 bat 0 bi bat Haren tamaina bi bider bi beren tammaina bi biderru itea daukat biderketapita bi berdina dielako, emango du tammaina bi biderrriru ondorioz Hasiko nintzen erreka dau zutabe honekin bi bider lau zorzi gehi bider 0 0 sortzi. Errenkada da hau, bi bider bat, bi, gehi iru bider zero, bi, da azkenengo hau, azkenengo zutabekin, bi bider bi lau, gehi iru bider bat, zazpi. Da errenkadekin bertinein ezke, oza, bigarren errenkadekin bertinein da, iru bider lau amabi, gehi lau bider zero, amabi, iru bider iru, iru, gehi lau bider zero, zero, oza, iru, Eta iru bider bi, sei, gehi lau bider bat, amar da aldiz be biderra, lau bat bi, zero, zero, bat, bi iru, iru lau, beren tamaña, bi bider iru, haren tamaña, bi bider bi, ez zindel bider ketain. ez da existitu. Orduan, pixkali osoa da, baina ustez errexulertuko dala, bale? Ez asko...